Ane Ortega naiz, eta Bilboko Begoña Gondremari magisteritza eskolatik nator, uda ikastaro honetan parte hartzeko. Nire ekarpena izango da hezkuntza sisteman, baina gure hezkuntza sistemak berezitasun importante bat da, ezta? Momentu honetan sistema eleanitza da, baina hizkuntza gutxitu batekin. Eta berezitasun horrek ekarri dau alde batetik erronka oso importante bat, baina bestaldetik aukera oso politak sistema berritzaile eta kreatiboa izateko, ezta? Nik datu batzuk emango ditut eta ikusiko dugu nola posiblea izan da, eta neurri handi baten hezkuntza sistemari esker, posiblea izan da egoera ahulean dagoen hizkuntza bat, gure euskeria, buelta ematea, eta momentu honetan, munduan inoiz ez gertatu dan gauza bat gertatu da, eta da, gazteen artean, euskaldunen ehunekoa oso altuak izatea, ezta? Adibidez, EAen euneko 70 euskaldunak dira. Orduan, alde batetik nik mezu positibo hori posiblea izan da, posiblea da elebiduna izatea, eta hizkuntza gutxitu bategaz, baina aldi berean 40 urteko esperientzia badaukagu eta beste erronka batzuk baditugula konturatu gara eta hobetzeko gauzak bebai. Zer, adibidez, uda ikastaro honetan, nik egingo dut gaitasunari buruz. Eta, ikasi egin dugu, egin dute, baina igual hobetu behar dugu gure sistema, gaitasun hori esanguratsuagoa izateko euren behar komunikatiboetarako. Adibidez, lagunartekoa, lagunarteko erregistroak, ahozko hizkuntza hor hobetu behar dugu, eta hori izango da purtso bat nire mezua, erronka edo ideia batzuk botako ditut, baina batez ere denon artean eztabaidatzeko.